abortatzera joan nahi zuenari laguntzeko sare bat eskaintzen zenioten, ze artean hegoaldean, Espainian alegia debekatuta zegoen, iparraldean, Frantzian baimendutakoa zen, eta zuek nolabitere iparraldera hortara joan bertzuten emakumeak lagundu egiten zenituzten. Bueno, asuntoa zen, emakumeen taldean gauza asko egiten genituen, osea, egiten genituen eztabaidak feminismoari buruzkoak, nola zer egin, arazo konkretuak sortzen zirenean abortoa, edo tratu txarrak familia barruan, edo bortxaketak eta gauza guzti horiek, orduan antolatzen genituen ekintza ezberdinak, eta, bueno, abortuaren aurrean egin genuena zen komisio bat, eta hori izan zen sarea. Orduan, taldean zegoen emakume batek ezagutzen zuen beste aldean Miarritzen hain zuzen eren ginekologo bat aritzen zena abortuak egiten, ez? Abortuak egiten, arekin harremanetan jarri ginen eta esan zigun baietz. Eta muga gainditzeko nola moldatzen zineten, Andonez, orduan ere kontrol zorrotzak eta izango ziren? Bai, orduan, sartzen ginen kotxe batian, hiru emakume abortatzeko eta bi batek gidatzen zuena eta beste bat laguntzeko, eta orduan emakume batzuk ez zuten pasaporterik. Eta orduan egiten genuena taldean aber noren antza zeukaten eta gutako norbaitek uzten zuen pasaportea. Palekoa izan daiteke, beste honen pasaporta honi emango diogu, ez? Antza zeinek zeukanarena. Dirurik nahikoa ez bazegoen, guk jartzen genuen. Dirua zutenak joaten ziren Londresera, zeren bagenituen guk ere helbideak Londresen, Leiden, Amsterdam, Holandan. Eta orduan, area bideratzen genituen, eta ezin zutenak beste aldera juten. Pobreak beti izaten dituela arazo gehiago, bai orduan, bai orain, eta bai beti. Bai, horregatik. Bestela, beste alternatiba zen, bat hori, iparraldera, dirurik etzeukanak, batzuen laguntzarekin eta joatea, urruti dago ere bai atzerrira, baina, karo, halako modurik etzeukanak eta hemen geratzen zenak, badakigu hor, aborto klandestinoak eta lakoak ere izaten zirela, eta horiek bai, arrisku zatxuak izaten zirela emakumentzat, asun? Bai, bueno, gaina justo otsailean 77an, neska bat hiltzun, perejila sartu zuen. Baten batek esango zion ura ona zela, haurdunaldia eteteteko. Eta ez da gauza arraro bat, osea, emakume asko dakite, perejila sartzen, posible da abortatzia. Lo que pasa que, claro, perejila atera behar da eta beratzun atera, eta hiltzan, infekzioa. Hori, berde, osea, nekrosada, ez? Neska gaztea zan, 18 urtekin, eta nik uste dut urte hartan, hau pasata gero, hasi zan errenderiko emakumen taldea funtzionatzen. Baina ez bakarrikan errenderia, nik uste dut Donostin bazeon asanblada, emakumen asanblada, osea nik uste dut Euskadin pixkanaka herri guztietan azten da bakoitza bere herri mogi. Ze saiakera haiek egiten zituenak, Andone, karo, esan izut, gaixotu denak, ez, etxean saiatu da, gaixotu da, karo, erietxera joan barko du, baina erietxera joaten bada, bere pekatua, kakotxa artean esango dut, biztan geratuko da. Eta hor berriz, salatua izateko arrisko ere badu. Noski baietz. Eta, bueno, bakarrik ez zuten perejila sartzen, zeren nik badakit, orratzak puntu egiteko, sartzen zuten, eta batzuk egiten zuten umetokian zulo bat, odol jarioak, edo egiten zituzten nahasketa batzuk, produktu batzuekin hori sartu ere, oso arriskutsua zen hori egitea, horrela egitea, eta guk esan genu, bueno, pues ez, horrela ezin da, emakume gehiago ezin dira hil modu honetan, eta guk ahal badegu, egingo dugu ahal dugun guztia, hori ekiditzeko. Gaur egun izena jarri diogu, sororidadea hitz egiten dugu, baina zuek sororidade hori praktikan jarri zenuten izena izan aurretik, ezta? Eta zuen artean, elkarren artean laguntzen hasi zineten. Bai.